Gabirian gaude. Gabiri toki guztitatik agiri. Eta zen nabarmenduko genuke Gabiriatik? Berri guztitakoa ez, frontoia, plaza eta elkartea. Eta kasu honetan, Gabiria oso herri bertsozalea dela eta Osinalde elkartea. Horregatik da Osinalde sariketa. Gaurko programan Gabiriako bertsolaritzari buruz hitz egingo dugu Eresti Oiarbiderekin. Gabiriako bertsolaritza eta bertsolaritza Gabirian liburuaren egilea da Eresti Oiarbide. Eta berarekin arituko gara herri honek bertsioarekin duen lotura bereziari buruz. Behin Gabirian egonda Osinalde sariketako bertsoaldiak eskainiko dizkizuegu eta ez hori bakarrik, baita Zumaiako Santelmotako jaialdia ere. Hauxe da Gabiriako bertsolaritzaren hitzetik hortzera. Mundua esnatu da aurpegi ilunez. Aspaldi begionik ez dago niunez. Baina inguratuak gaudenez lagunez. Ta distantzia hontan den urbiltasunez. Ahatsaldeon gatoz gure ahots xumez, zuen oihartzun hotsak guri erantzunez. Ahatsaldeon gatoz gure ahots xumez, norbera entzuteko ondokoa entzunez. Euskal Herriko herri bertsozaleen top 5 egin beharko bagenu, Gabiri bertan egongo litzateke. Herri bertsozalea da inondik inora. Gabiriako bertsolaritza eta bertsolaritza Gabirian liburuan ikus daitekeen moduan. Gabiriar bertsozaleen artean osatu zuten liburua eta tartean zen Eresti Oiarbide. Berarekin elkartu gara herri bertsozale honen sekretuak argitzeko asmoz. Eresti, esaerak dio Gabiri toki guztitatik agiri, baina ez dakit zuzenagoa ez ote den Gabiri bertsoa toki guztitan agiri. Bai, izan daike, Bai, izan daike. Esango nuke saio, emanaldi, ekitaldi gehienetan bertsoa presente izaten dela. Irudikatzen duzu bertsorik gabeko zure herria? Ez naiz inoiz pentsatzen jarri eta ez dut irudikatzen egin esan, ez. Obelix edabie magikoaren marmitan erori omen zen, ez dakit Gabiriarren bat bertsozaletasunaren marmitan erori ez ote zen. Igual garai baten eta igual hortik datorkiu, ez? Igual hori da liburun ikertzea falta izan zaiuna. Bueno, baxer gaitezen eta hitz egin dezagun liburuari buruz. Maili, lan elkarrizketa garrantzitsu batea juntzea. Bulegon sartu zeanen, iruri da elkarrizketatzailea. Duela gutxi parrandan zurekin ligatu nahian ibili zena. Bulegora sartuta bat bi eta diru, hiru. Jakin nahian soldata eta zenbat diru. Aurrekoan parrandan gu ginenak bildu, baina gaurkoan rolak aldatu zaizkigu. Baina gaurkoan rolak aldatu zaizkigu. Ez digu luze iraun gure arteko pausak, beraz arro ditzagun berriz ere hautsak. Nola batera jarri gaituen gu hausak, ze ordenetan egin nahi dituzu gauzak. Ze ordenetan egin nahi dituzu gauzak. Galdera bota digu hemen motomamik, ta erantzun beharra esote daukat nik. Gauzak garbi izteko hemen badalanik, ta hemen ez da onartzen bikote harremanik. Ta hemen ez da onartzen bikote harremanik.
Klausula txikiren bat badago seguru, zuregan jarri ditut arima eta buru, nik emango dizkizut 4 musu inguru, ta gero kontratua firmatuko dugu. Ta gero kontratua firmatuko dugu. Kontratua firmatu eta biok lagun, hemen hasten zarela alaxe demagun, baina hobeto du horrelaxe jardun, segurtasun distantzia mantendu dezagun. Segurtasun distantzia mantendu dezagun. Ezetza eman diet nik hainbat gizoni, baina emakume hau ze guapa ze txoni, ta intimidatuta naukazu neroni, botere harremana deitzen zaioni. Botere harremana deitzen zaioni. Gizakia sekula ez da inoiz hain urrutira iritsi. Artemis espedizioko 2 astronauta zerate. Ilargiaren beste alderaino iristea lortu duzue. Nunbait, inoiz gertatu ez dena, momentu historikoa. Kontua da, txandaka ari zinatela, lotan eta begira, ezta? Ia iritsi zeraten edo ez. Eta Aitor zu zinen arduraduna Maialen esnatzeko momentu gizateriaren momentu historiko hori bizi zen ezaten biok, baina ahaztu intzaizu Maialen esnatzea. Berriro utzi nauzun, tuntuna bezala, pentsa iratzartzea gauz erresa zala. Alde ezkutu hori esaidazu ala, dala beste aldean igual iguala. Dala beste aldean igual iguala. Igual iguala baina doa itzaletatik, etzun pena merezi eta pentsaudot nik. Lo hartzea kostatuta ordarrai oraindik, gustora ikusi zaitu ta pena eman dit. Gustora ikusi zaitu ta pena eman dit. Argazkirikan ere ezin dut igorri, lur planetako hainbat senide jatorri. Ze karrera espazial eta zenbat korri, foto bat egiteko harrikozko horri. Foto bat egiteko harrikozko horri. Egia esan horixe gendun egiteko, ta nik soilik egin dut lo horren tarteko. Baina garaia dugu berri emateko, ta jenteak gezurra dala esateko. Ta jendeak gezurra dala esateko. 4 milioi kilometro igual orduko, besterik ez dagola inungu moduko. Lehen ere Armstrongek zenbat bandera eta
Zuri ere ez dizu inok sinistuko, zuri ere ez dizu inok sinistuko. Mundua ezin dugu debalde engaina, ni entzuna nengoen besteen azaina. Bertzo afari ostean egin zuten aina, ona iritsi ziren Jon Maia eta Egaina. Ona iritsi ziren Jon Maia eta Egaina. Imaginatu hoiek ilargin igota, elkarri heldu lepotik ta bertso bat bota. Gero lurrean denak konta, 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 ezer ez tegu ikusi hilberaz egonta. Ezer ez tegu ikusi hilberaz egonta. Hauekin kontua holan baitugu nabarmen, hilbera egontzanta ezerretzan garden, baina esaten zuten egon ginen hemen, baina inoiz ez dakizu hori egia den, baina inoiz ez dakizu hori egia den. Eresti, Gabiriako bertsolaritza eta bertsolaritza Gabirian liburua osatu zenuten, nondik sortu zen liburu egiteko ideia? Ideia Maialen Akizuna izan zen. Maialen Akizu bea etorri zitzaian galdezka, ia zeatik ez gendun bion arten zerbait osatzen, bion arten edo talde baten, beak beti eukizola buru, Gabirin bertsolaritzak dauken leku hori zergatik edo izan dan edo dan gaur egun, eta horrekin lotutako zerbait liburu baten jasotzea gustauko litzaiokela. Eta beka bat zeon, garai hartan Mintzola eta ikastolan elkarteen artean ateatze zuena, ahozkotasune lantzeko ikerketarako, eta horreatik baiezkoa eman nion, taldetxoa osau gendun, eta Maialen Akizun ideatik ateatzen. Eta zer kontatu nahi izan duzu liburuan? Jaso nahi izan gendun, nundik noa dauken hainbesteko lekue bertxok Gabirin. Jatorrien nuntzeuken bilatzen sai hau, zenbat saio izan dien, zenbat bertsolari bertsozale gai jartzaile izan dien herrin eta dauden. Gabiria 500 lagun inguruko herria da eta jende asko, beti bertsoaren bueltan zein da sekretua? Nik uste klabetako bat belaunaldi arteko harremanak diela. Gabiri herri txikie da, 500 lagun gea, baina espazio asko dauzke belaunaldi arteko elkarlan hortarako dienak, ez? Adibidez, elkarte hauxe bea, Osinalde elkartea, edo ostatu bea bakarra daolako eta ezinbesten elkartzaialako, edo udaletxetik antolautako batzordek, edo auzolanak, horrek belaunaldi artekotasune asko indartzen do, eta nik uste horrek transmision laguntzen dola, eta garai bateko zaletasun hori gaur egunera hola iritsi dala, ez? Zeatik garai hartan bertsozalea zan Gabiri? Ez dakigu. Badakigu baserri bat zeola festa asko antolatzen zituna bertson ingurun, ordurako hori ere nunbaitetik etorriko zan, eta ez dakigu seguro nundik, ez? Liburuak 11 atal ditu, zein nabarmenduko zenituzke? Azkeneko 2 atalak die, bata da pasadizona, herriko bertsozale bertsolari kontautako pasadizo batzuk, eta azkena da hiztegie. Beti die Gabirin erabili izan dien hitzek galtzear daudenak edo hemen bakarrik erabiltzen dienak edo uste hori altxor bat izan dela ahozkotasunekin lotuta. Baina nik bakarren bat aukera beharko bano, transmisiona aukerauko nuke. Bai. Autoeskolako auton zarete. Egiarzu ikaslea zea. Lehenengo praktika eune da eta gustoa zabiltze. Airazu autoeskolako irakaslea,
bildurrek aiden. Etzaiola gustatzen nire jokaera, errepidean ongi hautatu dut senda, bi pedalekin nabil eman eta benga, ta erdiko pedala zertako izaten da. Ta erdiko pedala zertako izaten da. Azetipo abila daukadan benetan, atera nahiko nuke nik etxera bueltan, frenoa deitzen zaio aldi guzietan, aizu mutiko ezkira autotxokeetan, aizu mutiko ezkira autotxokeetan. Barrakak gustokoa festa, ta gaur errepideko lehen ariketa, flash batik herri dut ta, sortu zaigu kezka, radarraren isuna zure kontu ez da, radarraren isuna zure kontu ez da. Ola nola ez nahdam, kodea ikasiko zenuen zuk bahda, etzara abiatzen zenolako karga, eskufrenoa da hori ta altxabeak da, eskufrenoa da hori ta altxabeak da. Irakaslea omen, lehenengo sostengu, ta izutu xamarrik ainola gaudengu. Eskufrenua dela eman dit eredu, derrapatzeko ere balio mendu, derrapatzeko ere balio mendu. Ea eusten diodan ateari gogor, zu ikasle izatea bada aski zigor, ahnas estua daukat ta egon zaite hor, meditatzera noa eta behiz nator, meditatzera noa eta behiz nator. Bueno, zuek etxe berean bizizareten famili bereko kideak zerate. Baina beti burrukan edo bizizerate. Zu honintza nahiko aula zera, maitasun gutxi dizu jendeak, ez dakit. Maitasun gutxi ez dakit, baina ez dizute kasua handirik egiten. Zu, Andoni, zu fuerte zaude. Etxian ere, nagusitzen zea. Hasieran zu etzinean izan behar etxe hontako nagusi, baina ezke, oain zea, bueno. Etxeak abitzen, zu zea hor liderra. Eta zu Maiane ez dakizu ondo zertzeran. Zu dakazu krisi existenzial izugarria, ezke, ja ez dakizu zertzeran.
zu honintza ETB bat zera, Andoni ETB 2, eta Maiane ETB 3 edo jazakigu existitzen den ere. Sortu nindutenean nengoen topera, ta gaur mandoan ere ez naukateke ba, nork ikusiko ditu garaiontan zera, mesa santua eta hitzetik hortzera, mesa santua eta hitzetik hortzera. Programazio ona behintzat baduzuzuk, ETB 3 ta 4 lehenen bilen zut, orain on edo ez dakit eta protesten truk. Marrazki bizidunak bederen baditut, marrazki bizidunak bederen baditut. Menu honetan ni naiz plato principala, denak nigana datoz nola edo ala, diruak agintzen du denean bezala, hauek kateak dira eta nik kanala, hauek kateak dira eta nik kanala. Gaur egun janien naiz inorentzako lain, Goenkale ere kendu zuten eta bikain, Euskal Herria dago Maria Luisaren zain, ta Ilaski Serrano dago beti orain, ta Ilaski Serrano dago beti orain. Nazionalak garela jefei entzuten, baina hasi behar naiz orain erantzuten. Txapelketa pila bat izan dira aurten, Xilabako finalan nigan eman zuten, Xilabako finalan nigan eman zuten. Ze audientzi daukazu banik de doblea, horrexegatik naiz asko ze hobea, Ilazki izan leike modako lorea, baina Julian jantzi konkistadorea, baina Julian jantzi konkistadorea. Jantzi ere primeran baina azkenean, berriro Karibera gehienean, hor dituzu euskaldun piloa finean, gaztelaniaz ongi egin ezinean, gaztelaniaz ongi egin ezinean. Banin ere bolara ta nahi diot eutxi, daukadan gabezia nahi dut erakutsi, erretxindutan abilta nahiko itxusi, ze Nafarroan ere ezin da ikusi, ze Nafarroan ere ezin da ikusi. Banik egin behar dut nere propaganda, audientzitan egurra ematen dut danba, gainera gainditzen dut hizkuntzaren langa, egunon eta gabon euskeraz esan da, egunon eta gabon euskeraz esan da. Hego Euskal Herrin 130 genero indarkeria salaketa jartzen die.
Zuk ere jarri zenun zurea duela urte batzuk. Nere herriko mutil bat zen bai, ustez tipo normala zen. Egin zuena egin ondoren, nabil nire baita lantzen. Ibili naiz bai komisaldegiz ta epaitegiz aldatzen. Guztia traba eta gauero esnatzen aiz asaldatzen. Gero zalantzan ipintzen dute zergatik ez den salatzen. Larai, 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 zergatik ez den salatzen. Hilabetetan nire etxetik, ez nintzen ez lasai irten. Lehen beldurra zen eta orain barrua dut irakiten. Ta denuntzia faltsuen gauza berriz horrekin ekiten. Notizietan esaten dute sekula ez da jakiten. Egiazkoek ere ez dute bere bidea egiten. Larai, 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 bere bidea egiten. Osinalde sariak ere badu bere atal propioa liburuan. Osinalde 1973an sortu zen, gaur egun herriko bertso mugimenduan zertan eragiten du Osinaldek? Osinalde da urteko akontezimentu esango dugu bertsotakoa herrikoa. Ez da implikatzen antolakuntza taldea bakarrik, implikatzen da elkarteko junta, tokatzen zaiolako afari ebea antolatzea, baina implikatzen da baita ere herrin komunikabideetan lan egiten duen jendea, adibidez. Baina mugimendunik esango nuke indarra handia daukela zaletasun hori sortzen. Ze egun hortan elkarte honetan egoten die bertsozalek urteen zehar beste bertso saio batzuk ikustea juteko ohitura daukienak, eta egoten die urte guztiko bertso saio bakarra hauxe izaten dana edo hau eta festatako saioa, ez? Orduan nik uste Osinalde sarik badaukela zaletasuna sortzeko laguntzen dola hortan alegia. Eta noiz hasten zarete prestatzen? Urtero juntatzen gea urtarrilen 7-7etan. Deskuidon jaie bada urrengo egunen, baina urtarrilen 7-7etan juntatzen gea. Sarira finalistak aukeratzeko egiten dien kanporaketatako antolatzaileek ere bai, denok juntatzen gea. Eta hor erabakitzen dugu ze datatan egin kanporaketak eta ze datatan egin saioa sarie Osinalde sarie bea. Eta aukeratzen ditugu bertsolarik. Eta hor hasten gea pixkat forma ematen. Eta eguna bera, Osinalde sariaren eguna bera nolako izaten da? Lan dezente egoten die, ja egia da ohituraz hartuta dauzkula eta errez egiten ditugula, errez eta gustoa gaina, baina egun berezia izaten da, oso elkartea bete inda egoten da, ia 150 laun afaltzen eta sukalden lanen beste 10-15 bat ola, orduan jende asko dana batea, ondorenen ikusteare etortzen die batzuk, eta oso ambiente berezia egoten da, bai. Afaria esan duzu, baina aurten lehen aldiz bazkaria izango da, zergatik? Bai, iaz aurreko kanporaketa horietako baten erabaki zuen probatzea. Eta eguardin bazkaria egitea, eta nahiko ondo funtzionau zon. Eta pentsau gendu zeatik ez guk ere aldau, ez? Beti hola izan da, baina, igual ez daukera txarra, ez? Eta sortzaiek konforme, antolakuntza taldeko gaztek konforme, eta probatzea pentsau dugu. Eta hoxe izan da gure apustua aurten. Zuen gaiek hola dio. Gaixotasun senda ezine dezuen 3 laguntzeate. Azken hilabetek esperientzia berrik probatzeko baliatzea erabaki dezue.
Sexuan naiz hain erabe, baina erio parez pare, aizuenuke hilko nainik ba, triorik probatu gabe. Ez da sekula jakiten mailerekin ze sentipen, gu azkenean liatu ginen eta etzen ongi irten. Esperientzi kolosala, gorputza dardarka ala, asteko leku txarra ez baita osinaldeko finala. Zaude umore tristeko ta gugana iristeko, aizu ja nire zu falta zira flekio bat egiteko. Flekillo hori biharko, orain aitortu beharko, osinaldera ere joan nintzen eta hori ere txarto. Parapentea eginik, burutik kendu ezin nik, total urte bat gehienez eman behar dut hemen bizirik nik. Zerek gaitugu gidatzen ta zer dugu desiratzen, azken ahnasa eman dezagun zilbojari begiratzen. Orain gaude bertsogintzan, nik jarririko baldintzan, bota bertso bat zetarik gabe, bizkaitarron baten gisan. Hori ez da nire jitea eta litzake tristea, ze iruditzen zaizu ja nire zuripoto egitea. Bertso sorta bat ediren, nola bertsolari giren, omenaldi bat egin dezagun, ez baitigute eginen. Omenaldi ta arima, utzi dezagun tarima, juerga botako dugu gabirin, hori bai adrenalina. Edo zer dela aurrera batera edo bestera, ze bizigaren moduan hilko gara hirurok batera. Zure armarioi garbitu bat ematea erabaki duzu. Kontura uzea, arropa mordo bat daukezula estreina hau gabe. Bat ez dudala, asko jazten ta, bestea ez zait gustatzen. Aritzen gara mundu honetan, gastatzen eta gastatzen. Orain horrela nago bai baina, kontua lehendik hola zen. Ez zaigu asko kostatzen hartu, erosi eta botatzen. Askoz gehiago kostatzen zaigu,
hortaz kontzientzia hartzen, hortaz kontzientzia hartzen. Nire egoa, nire dirua, suertatu zaizkit kalteko, igual gehiago jantzi banitu, guztiontzako hobeto. Baina kontsumo sistema ezal, da gizarte honen zepo, eta garaia ailegatu da, gehientsunak botatzeko, baina agian balio dute, beste norbaitek jazteko, beste norbaitek jazteko. Aira, zutzako hitze. Zilborra. Individualismoa dago toperaino, gure burua zeru gugaren alaino, gure ingurukoak ere anzteraino, baina gauzonik ez du ekarri gaur daino, so egin begietara zilbojera baino, so egin begietara zilbojera baino. Eresti Osinalde sareari buruz aritu gara, zer du berezitik, bai Gabirirentzat, bertsozalentzat, bertsolarientzat? Esango nuke bai bertsozalentzat eta bai bertsolarintzat dala oso plaza, ez dakit nola esan, intimidantea igual edo, isiltasune erabatekoa izaten da, etorri danak ustete hori bai ez dauko lukela, isilik joten da publikoa entzuten, txalo jotzen da, baina txalo ondo jotzen da, asko gustau danen bertsoa, ez? Ez dakit badauke tono edo oso impresio emango lukela pentsatzen dut, ez dut inoiz kantau bertxotan Osinalde sari, baina uste dut impresio eman behar dola, ez? Olako giro, sortzen den giro horrek. Eta bertsozalentzako ere berezie alde hortatik, ez? Igual, badolako jende oso bertsozalea ez dana, baina egun hortan egoten dana atento, ez? Mundu guztia alaxe daolako, ez? Eta pentsatu duzu inoiz megafoniarik jartzea? Urtero pasatzen dugu balorazioa, azkeneko urteetan behintzat, pasatzen dugu galdetegi bat bertsolariri, eta hor irten izan do. Megafoni gabe kantatze hori ahots batzuentzat aproposagoa dela beste batzuentzat baino, eta ados gare hortan, hala da. Baina uste dugu isiltasun hori lortzen dela justu megafoniai gabe. Eta nahiz eta eztabaida egondan mahaien gainean, azken alditan erabaki dugu ez erabiltzea megafonik, uste deulako igual horrek sortzen den giro hori aldau ingo lukela. Eta, isiltasun hortan entzuten die ahotsak diferentek, modu diferenten, eta nik uste guztik entzuten diela gustoa. Batzuk pentsa dezakete sariaren peraren kapritxoa dela, baina hemen egiten diren bertso otorduetan ere megafoniarik ez da erabiltzen. Ez da erabiltzen, ez? Eta mahaien gainen egon izan dien mikrobakarrak izan die Davidek jarritakok, ez guk ala erabakita. Ohitura hoxe dago, eta nik uste dut isiltasun hortarako laguntza dala. Bertsozaleontzat ere bada, sari hau nolabait jarraitu beharrekoa edo behintzat Osinalde irabazten duenak ondoren ematen duelako zer esana. Zuek hori nola bizi duzue?
Bai, nik uste kontziente gehala ematen dola zer esana horrek hemen irabazten donak badaukela gero ibilbide bat eukitzen dola, luzegoa, oparogoa edo ez, baino bai, nik uste harrotasunez bizi deula ez, pozik bizi deula hori ez, Gabirin Osinaldesarin kantau eta irabaztek plaza gehiago ematen baldin badizkie gazte hori, justu hortarako sortu zen sari hau ez, eta uste dut helburua betetzen ari gehala hori hola baldin bada. Eresti, hitzetik hortzeran gonbidatu guztiei, galdetzen diogu zein den euren bertsioaldi kutxuna, zurea zein da? Aukera haudet, 1982 hementxe irabazizon bertsolari baten bertsoaldie, 15 urte zeuzken ordun, Maialen Lujanbio da, eta aukera haudet 2017 txapelketa nagusin Irunen kantautako bertsoaldi hura, dena ondo zijoan argia piztu den arte, gaiei erantzundakoa. Ba, ongi iruditzen bat zaizu, entzun egingo dugu. Dena ondo zijoan argia piztu den arte. Trago bat eta beste trago bat, gure kaletan barrena, tapiztea da alkoholak eta sexu grinak dakarrena. Zure etxera, nere etxera, betiko gauzak aurrena. Zure logelan sartu gerata, ara hemen ondorena. Argia zegon itzalitata, bertan biluztu naiz dena, tapapatean piztu eginda, argi txiki xumena. Nere gerrira begira zaude, ez naiz uste zenuena. Nere gerrira begira zaude, ez naiz uste zenuena. Elkar miresten eta desiatzen zenuen aspalditik. Kosta zaizue pausoa ematea, baino gaur elkartu zeate intimitaten. Espektatibak ez die bete. Aspaldi nizun zuri, nik emana hitza. Ta gaur elkartu gara maitalen gisa, hortzadarra behar zuen ta zetono grisa, gu ametsen munduan sarritan gabiltza, baina gordinagoa da beti bizitza, baina gordinagoa da beti bizitza. Bizitza gordina da ta horrek nau izutzen, nola behin hasi ginen gu elkar limurtzen, eta desira joan da mamituz ez urtzen, nola ohartzen garen joan ala heldutzen, ametsak ez direla egia bihurtzen, ametsak ez direla egia bihurtzen.
Ezagutu ginen gu festanta kalean, eta segitu dugu alean, naiz ta hasieran dena genuen balean, naiz eta sartu naizen zure azalean, tximeletarik ez da nire sabelean, tximeletarik ez da nire sabelean. Ez da tximeletarik ez da sekretua, Ogea bihurtu da gaur gure lekua, ta dena ikusten dut horren konkretua. Lehenago zinen eder, dena talentua, igual maili ez zara horren perfektua. Igual maili ez zara horren perfektua. Aizu oso gordina da zure hizketa, nik honetarako ez dut egin prestaketa, baina zergatik segi hutsari kolpeka. Ni jada iritsi naiz hauzen nire meta, goazen biontzat hobe izango da eta, goazen biontzat hobe izango da eta. Nik ez dut izan nahi zure gandik aske, naizta sentitzen dudan horren beste naste, oraindik sentitzen naiz gorputz horren eske, naizta metzetan den dena zilbor este, baina katxekin ere maitatu gaitezke, baina katxekin ere maitatu gaitezke. Xabat, zu ere espaziontzi hortan zaude, baina pixka bat serioago jarriko gera. Inoizko urrutien lurretik, gizaki bat inoiz egondan urrutien lurretik, espaziontziaren leio borobiltxo hortatik, ari zera txundituta lur planetari begira. Hor dago urdin, pake-pakean itxuran, isiltasun erraldoi baten erdian, ezerezaren erdian zintzilik balego bezala, nork esango luke ez bagenu jakingo zer gertatzen den hor barruan. Bidaia luzea eginta leio bat zabaldu, munduaren urrunetik mundu hori zapaldu, eta pentsatzen hasi naiz baino ezin azaldu. Begiz ikusiagatik konexioa galdu, baina ikusten dena ezin prezio berean saldu.
Munduak alde honetan ere argirik bai aldu. Munduak alde honetan ere argirik bai aldu. Mundua eraiki nahian esperantza ziren lehen. Baino agintariari egiten bazaiomen. Zenbat gerra, zenbat sute, buru hauste eromen. Hau konpontzeko zeinek du aski indarta sormen. Mundua berde urdina betitik ala omen. Baino azken aldian gorri gehiago ezote den. Baino azken aldian gorri gehiago ezote den. Transmisioari buruz hitz egin diguzu lehen, zein dira transmisio horren klabe nagusiak? Lehen aipaudet belaunaldi artekotasune edo belaunaldin arteko interazio hori, eta nik uste dut hori, eta liburu nola jaso deu, inditugun elkarrizketatatik hori ondorioz daudelako, ez? Ostatu bakarra eukitzek eta jendean elkartzek asteburutan edo elkarte hau eukitzek eta adibidez Osinalde Sariako 15 gazte bilau behar izatea zerbitzeko, hor dare momentu konkretuk herrigintzan ere bai, auzolanen, belaunaldi arteko harremanak estuk dienak, ez? Eta hor dudai gabe transmisioa errazagoa da, beste kontestu baten baino, ez? Gero, ustez oso garrantzitsua izan da erreferentek euki ditugula, ez? Euki ditugu bi erreferente oso garrantzitsu, Eusebio Igartzabal eta Iñaki Murua, eta behaiek herri hontara ekarri due bertso mundue ere, ez? Zeozekatik indie elkarte hontan bekeko finalan ondorengo bazkarik adibidez, eta gaztek hemen zerbitzen, ez? Eta horrek zaletasune sortzen da azkenen, ez? Igual die gauza txikik, baino transmisio hortan edo lagundu denak eta transmisio horrek irauten lagundu duenak, ez? Eta zein da liburuaren ekarpen nagusia? Nik uste ekarpenetako bat badala jasotzea, dokumentazioa alegie, jasotzea Osinaldeko finalistak, jasotzea pasadizok, jasotzea nun hasi zan edo nun uste deun hasi zala bertsoa moitzen. Nik uste hori dela, ez? Biltzea, eta beste ekarpena da, saiatzea azaltzen zeatik dauken bertso gabirin olako lekue. Hori izango litzeke, hori izan gure idea hasierakoa, ez? Gure helburua, eta uste zati baten lortu deula hori azaltzea. Uste duzu gabirik jarraituko duela bertsoari hain loturik? Gustauko litzaiuke. Ez dakigu ze izangoan, inok ez daki, baina, gu segitzen dugu alegina iken. Geroz da, gaztek jarraitzen du Osinalde Sarira etortzen, bertso eskola martxan dago, zorionez, duela urte batzuk hasi ziren eskolan bertsolaritzako klasek jasotzen, bi asten behin Gipuzkoako Bertsozale Elkarteen eskutik, eta nik uste dute aige ala saiatzen behintzat hori hola izan dedin. Hemen testu inguruk antzekoa izaten jarraitzen da, auzolanak bere leku dauke, herrigintzak leku handia dauke, eta nik uste horrek lagunduko dola, ez dakit lortuko den, baina saioko gea. Seguru lortuko duzuela eta etorkizunean ere hitzetek hortzeran jarraituko dugu. Gabiriren berri emanez, Eresti Oiarbide, eskerrik asko eta laster arte. Eskerrik asko zuei. Zarren egoitzatik ihes egin duten 3 adineko zehatu. Egoitzan aizer etekin, nik ezin nuen oiekin. Edo nola ere erras nabil ni nere takatakarekin.
Hau amestu dut sarritan, denak daude inbiritan, bata aurrean ongi lotuta eta ipurdia bistan. Bat ere ez dagoen esut, talistua iruntzik lup, prisaren prisa sarretxean lehen dentadura utzi du. Nik dudanez Alzheimerra, ta hau paraje ederra, Gabiriraino iritsi gera, iruditu zait Inglaterra. Nabiltakataka gabe, ibiltzen gara xuabe, 2 ordu terdi pasa dira ta 20 metrotara gaude. Ta jarraitzen dugu hemen aiamazen bat asperen, zuetakon bat oroitzen alda kotxea nola hartzen den. Baina orain parez pare duda bat daukat alare, zeren gu nola biziko gera, pastilikan hartu gabe. Igual sarri lo galetu, baina ez nuke nahi lertu, kotxea nola hartzen ote den egiarri ez galdetu. Berak ez hartzea hoba, bestelaz goaz inora, baina oraindik martxa daukagu ta goazen insertsora. Inserso utzi aparte, kotxea ez baita kalte, tanik kotxea hartuko banu eutanasia litzake. Haze nolako zirrara, baina zarrak gara ara, Bazkal ordua heltzerakoan berriz bueltatuko gara. Haze buelta ta oinazea, biluzik dugu atzea, esan bezala onena dugu berriz ere bueltatzea. Oinak buruan dituztela dabiltza Euskal Herriko bertso eskoletako gazteak. Izan ere hasi baita eskolartekoaren garaia. Nafarrak izan dira eskolartekoa egiten lehenak, apirilaren 16an egin baitute finala. Gipuzkoaren txanda izango da ondoren, apirilaren bukaeran egingo dute finala, eta maiatzean etorriko dira Arabako, Bizkaiko eta Xilabako eskolartekoak. Eskolartekoari buruzko informazio guztia irubebikoitza.bertsozale.eus atarian duzue. Eta aurtengo irabazlea, Maili Agirre. Ale ederrak utzi dizkigu gaurko bertsoaren demak, gara ikurrekin txikitu dira nire hasierako problemak. Honek jarraitu dezan mugitu direnak ta ez direnak, bertsoak entzun behar baitira batez ere gaztenak. Honek jarraitu